Euskadi sukaldaritzako munduko helmuga onenetakoa da. Jose Maria Izaken jatetxea izan zen Espainian 3 izar irabazi dituen lehena, 1989. Martin Berazategi euskal sukaldaritza modernoaren erreferentzia da. Eneko Atxaren Azurmendi jatetxeak sukaldaritzaren bidez plazera bilatzearen fruitua da. Hego Euskal Herriak 4 leku proposatzen ditu, Akelarre eta Alzak Donostian, Martin Berazategi Lasarte Orian Gipuzkoan eta Azurmendi Larrabetzun Bizkaian. Juan Mari Alzak Donostian jaio zen 1982ko uztailaren 30an. 1976 urtean Aiton Amonen eta gurasoen jatetxearen jarraipena hartu zuen. Elena, alaba, 1979ko uztailaren 4an jaio zen Donostian. Hartu zuen jatetxearen erreleboa. Munduko emakume sukaldaririk onena aukeratu zuten 2012an. Sari horrekin arituta honela dio, gogoratzen dut nire amonak kozinatzen zuenan. Niretzat inspirazio ituri bat zen, titulu honekin are gehiago pentsatzen dut berarengan. Pedro Zubizarrena 1958ko azoaren 5ean jaio zen Donostian. Akelarre jatetxea 1970ean ireki zen eta 1975ean Pedro Zubizarrena han hasi zen lanean. Akelarre jatetxeak 1978an lehenengo Michelin izarra lortu zuen, 1982an bigarrena eta 2007an hirugarrena. 1989an Pedro Zubizarrenak sukaldari onenaren sari nazionala lortu zuen eta 1992an La Cocina de Pedro Zubizarrena telesaila abiarazi zuen. 2015an Donostiako urrezko danbora jaso zuen. Martin Berazategi 1960ko apirilaren 27an jaio zen Donostian. El Bodegon Alejandro familiaren jatetxean formatu zen sukaldaritzan. 1983an bere jatetxea ireki zuen Lasalte Orian eta urteko lehenengo Michelin izarra lortu zuen. 1986an bigarrena eta 2001an hirugarrena. 1986an Espainiako sukaldari onenaren saria irabazi zuen eta gastronomiaren Euskal Akademiako Euskadi saria jaso zuen eta 2005an Donostiako urrezko danbora jaso zuen. Berazategik sukaldaritza dotorea eta fina egiten du. Ospea du mundu mailan. Eneko Atxa 1972ko irailaren 14an jaio zen Amoebietan, Bizkaian. Bilboren ondoan, ingurune ederrean bere jatetxea inauguratu eta 2 urte pasa eta gero, bere lehengo Michelin izarra lortu zuen.
Hiru urte geroago bigarrena eta 2012an hirugarrena. Bereizgarri hori jaso duen Bizkaiko lehen jatetxea da. Sukaldaritza abangoardista eta tradizionala da. 2005an jatetxea Europako onena izendatu zuten. Euskal Herriko 7 probintziek gastronomia ondare kultural berezia dute.